Helen Molinierek baieztatu du emakumearen egoerari buruzko batzordearen lanare zati handi batek teknologiari eta generoari buruzko uste okerrak deusestatzen lagundu duela. Badako digu, informazio gehiago daukagu, ez gaitu ez erakaso harritzen, baino joko arau berriak ezartzen laguntzen digu, beste beste. Tresna eta zerbitzu digitalen erabilera areagotu egin behar da, bai, baino beti esaten dugun bezala sortzaileak ere izan behar dugu horretan. Entre las conclusiones de la Comisión de la Condición Jurídica y Social de la Mujer, recalcar que no existe... Azpimarratu behar da, ez dagoela genero arrakala bakarra. Arrakala asko daudela, herrialdez herrialde aldatzen dira. Eta azpimarratu nahiko nuke askotan, guk ere izan ditzakegulako, alborapen etniko horiek. Gu ere anitzak gara, programek askotan arreta jartzen dute emakumeen konponketa horretan. Bueno, ez dugu behar, inor konpontzea ez puskatzarekin, primeran egongo ginateke. Eta aipatu du ere digitalizazioa, berrikuntza, badela aukera berdintzeko aukera eman dezakeen zerbait. Hor aurrera pausak egin behar ditugu. Paradigma aldaketa bat egiteko goitik bera aldatu behar ditugu. Gure ekosistema teknologikoa, berrikuntzakoak, noski erantzunkizunak eta legina partekatuz. Eta, hau esan da, gogorarazi behar dugu genero ikuspegia ez dela soilik emakumeak aztertzen jardun behar duen zerbait. Gizonak ere bertan daude. Eta kontuan hartu behar ditugu. Baita ere zera harreman zer testu inguru ditugun, baina zer gertatzen da ikerketarekin nola txertatu genero ikuspegia ikerketan. Historikoki, literatura zientifikoa, nork idatzi du, nola idatzi du, nondik idatzi du, hori guztiak kontuan hartu behar dugu. Atzo, datu bilaketan ere, Xitinger irakasleak esaten zuen zer garrantzitsua den ikuspegi intersekzionala. Datorren mai inguruak genero ikuspegia ikerketan txertatzea izenburupean, honen guzti honen inguruan solastuko du. Eta moderatzeko, plazerra da gurekin Amaia Eskisabel izatea, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Saileko ikerketa zuzendaria. Txalo bero bat berarentzat, mesedez. Egunon guztioi. Eskerrezkako, Maitena. Ni esan bezala ikerketa zuzendaria naiz. Soy Amaia Eskisabel, por deferencia con las personas no euskera parlantes, realizaré mi... Gaztelaniaz hitz egingo dut. Eta Eusko Jaurlaritzako ikerketa zuzendari naiz, duela hainbat urtetatik ona, eta horretaz gain, irakasle ikertzaile naiz, eremu farmazeutekoan, Euskal Herriko Unibertsitatean hain zuzen ere. Horregatik, Eusko Jaurlaritzan sartu baino lehen, ibilbide luzea egin dut, irakasle eta ikertzaile gisa, alderdi batzuetan gainera errekonozimenduare jaso dut, adibidez, dozientzia nire programetako bat bikaintasunarekin aitortua izan da, eta gainera, Euskal sisteman ere kalifikazio gorena jaso dut eta ibilbide tradizionalara ere egin dut oroar ikerkuntzaren alorrean. Kanadan doktoretza programa egin dut, Norvegian, Erresuma Batuan ere egin ditut programat, 30 artikulututik gora argitaratu ditut, aurkezpenak, 2 patente ditut nazioartean, 30 ikerkuntza programatik gora izan ditut, parte hartu dut Europar mailan, autonomia mailan, eta ikerkuntza kontratuetan dagokienez 10 baino gehiagotan parte hartu dut, besteak beste, farmazeutiketekin. Eta kudeaketa alorrean ere lan egin dut Euskal Herriko Unibertsitatearekin batera 5 urtez. Gaur egun, zuzendaritza, ikerkuntza zuzendaritzan dihardut Eusko Jaurlaritzan, Euskal Politika Zientifikoaren buru gisa, bultzatzen ditugu ikerkuntza programak, teorikoak eta aplikatuak, eta ikerkuntza programak behar bezala bideratzeko gida lerroa jartzen ditugu,
giza baliabideen trebakuntza lantzen dugu, Iker Baskerekin lan egiten dugu, duela 16 urte sortu zuen Eusko Jaurlaritzak erakunde hori, eta azpiegitura zientifiko eta teknologikoa bultzatzeko programak ere bultzatzen ditugu. Eta horrela, neurriak eta ekintzak bultzatzen ditugu hartara Euskal Komunitate Zientifikoa bikaintasun parametroetan kokatzeko, Europar mailan eta mundu mailan. Eta gure helburua da, aurrez aurre ditugun, erronkei aurre egitea. Tokian tokiko erronkei eta nazioartekoei. Hainbat eta hainbat ekintza garatzen ditugu, baina gaur, foro honetan gaudenez, jardunbide egokiak nabarmendu nahi ditut, horietako batzuk lotura dutelako mahai honetan landuko ditugun gaiekin. Atzo ezin izan nuen jardunaldi osoa entzun, baina gaur entzuten aipatu dut STIAM hezkuntza alorrari buruz hitz egin dela, eragileekin batera lan egin behar dugu egoera hobetzeko. Ez dago berdintasunik, genero berdintasunik zientzian, teknologian, ikerkuntzan, baina denon artean horixe lortu behar dugu. Aurrera egin behar dugu berdintasunaren bidean, baina denbora beharko dugu gauza jakina denez. 2018an STIAM edo STIAM estrategia bat bultzatu genuen, Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak bideratu zuen, ez naiz zehaztasunetan sartuko, ez da gaurko gaia, baina helburu nagusietako bat, estrategia horretan, hain zuzen ere da, zientzia eta teknologiako bokazioak bultzatzea. Noren artean? Gazteen artean, baina bereziki, arreta berezia jarri nahi izan da, neskatilengan eta emakume gazteengan. Eta, modu honetan, hainbat proiektu gauzatu ditugu, horietako batzuk, hezkuntza sistema, enpresa sistema, zientzia eta teknologian sistemarekin batera bultzatu ditugu eskoletan, eragin nahi izan dugu. Datu gisa, izan ere, mezu positiboak bidaltzea ere gustatzen zait, aipatu dugu aurrera pausu ugari eman behar ditugula nahi dugun berdintasuna lortzeko, baina datu gisa, nabarmendu nahiko nuke datu positibo bat. Euskadin, estrategia hori 2018an martxan jarri zenetik 3 puntu areagotu dugu emakumeen sarbidea STIAM graduetara. Gure kasuan, sartzen ditugu arteak eta humanitateak ere, STIAM sail horretan. Beraz, zientzia, teknologia, ingeniaritza, arteak, humanitateak eta matematikak ditugu izpide, orain. Eta hor, 3 puntu areagotu dugu emakumeen sarbidea alor horietan. Iker Baske, lanzamos... Iker Baske ere aipatu dugu, 2017an jarri genuen martxan, atzo hemen izan genuen Fernando Cosido, Iker Baskeko zuzendarietako bat, eta han emakume bat, Mari Carmen Gallastegi izan zuten lehen ikertzaile zuzendaria, eta Iker Baskeren barruan adierazleak monitorizatzen ditugu, ezagutzeko zientziaren egoera zein den Euskadin, eta hor besteak beste aztertzen dugu emakumearen eta zientziaren egoera. Eta atzo aipatu zen gai hau. Hor nabarmendu nahi dut jardunbide egoki bat. Aitortza batzuk jarri genituen martxan duela laburte, aitortza eskaintzeko emakume ikertzaileen ibilbiderako. Badirudi batzuetan, sari bat ematen dugunean, ibilbide edo karrera baten bukaeran izan behar dela. Ibilbide oso konsolidatu duten personei ematen zaizkiela horrelako aitorpenak, baina ereduak falta dira neskatilentzat, emakume gazteentzat. Ikusi dezaten, emakumeak ere bagarela ikertzaileak persona normalak garela. Igogailuan aurkitzen dituzun pertsonak bezalakoak. Eta zentzu horretan, aitormena eskaini diegu hastapenetan ari diren ikertzaileei, dagoeneko ibilbide bat egin duten pertsonei eta pertsona konsolidatu ere bai, 4 edizio egin ditugu. Bestalde, ikerkuntza zuzendaritzan beste hildo bat ere badugu, hor nabarmendu nahi dut ikertzaile taldeen eredua. Gai horretaz hitz egingo dugu gero mahai inguruan gainera, nola hobetu genero ikuspegia ikerkuntzaren alorrean. Eta hor aipatuko da gai bat, eta sakonduko dugu. Garrantzitsua da emakumeen eta gizonen parte hartzea ikertzaile taldeetan. Ez bakarrik parte hartzea, baizik eta lidergoa ere garrantzitsua da. Hor, ikerkuntza sistema, euskal sisteman talde oso garrantzitsua ditugu, deialdi hori monitorizatzen dugu, hobetu nahi dugu, genero elementu ugari txertatu nahi ditugu, eta gainera, neurriak ere sartu ditugu hor, hain zuzen ere emakumeen lidergoa bultzatzeko ikertzaile taldeetan. Eta neurriak ere bultzatu ditugu
belaunaldien arteko errelebo egokia egon dadin. Eta batez ere, hausnarketa egin dezagun iraunkortasun ereduaren inguruan, talde hori eta ari garela. Eta hor ere bilakaera positiboa izan da, ez gaude berdintasun egoeran, baina eguneko 27 batetik pasatu gara, hau da, 33 batera, hau da, gaur egun taldeen eguneko 33 dute emakumezko lidergo bat. Beraz, has gaitezen, mahai inguruarekin, ongi iruditzen bazaizue, eta hor, ongi baderitzozue, esaten dudan bezala, 3 persona aditu izango ditugu, genero berdintasunari buruz adituak direnak, beren perspektiba kontatuko digute, esango digute nola txerta dezakegun genero ikuspegia, beren ikerkuntza alorretan. Bat da, Kurt Rice, Osloko Unibertsitateko Zientzia Aplikatuen Fakultateko errektore oia, eta aipatuko dizkigute hainbat eta hainbat kontu aurrerantzea. Beraz, ongi etorria Kurt Rice, gaur egun, ikerketan diardu, generoen orekarako eta aniztasunerako Norvegiako batzordearen zuzendari gisa, eta 2016 arte presidente izan zen, hain zuzen ere Norvegiako egungo ikerketari buruzko informazio sistemaren kontseiluan, eta gustatuko litzaidake berari ongi etorri ematea, gainera, hainbat unibertsitateetan lankidetzan jardun da, Tromsoko Unibertsitatearekin besteak beste, eta ikerketa errektore orde ere izan da. Bestalde, Osloko Unibertsitate Metropolitarreko errektore nagusia da gaur egun, eta Norvegiako Biziaren Zientzietako Unibertsitatekoa ere bai. Genero berdintasunari buruzko izlari aditua da, eta berdintasuna sortzeko foroan parte hartzeak asko poztu du. Kurt Rice, ongi etorri. Good morning, good morning everyone. Egunon denoi, zugarrizko plazerra da hemen egotea zuekin gaur goizean, eta nazioarteko konferentzia honetan parte hartzea. Eta nik nire buruari aukera eman nahi diot hau baliatzeko, nazioarteko konferentzia hau baliatzeko. Aukera hau baliatu nahi dut interpreteei eskerrak emateko, haiei esker guk hitz egin ahal izan dugulako zuen aurrean, nik eta beste batzuek izugarrizko lana egin duzu, beraz, estimatua dago zuen lana, eskerrik asko. Like many of you here, Zuetako askok bezala nik nire ibilbide osoa unibertsitateen munduan eman dut. Eta asko gustatzen zait unibertsitatearen ideia. Benetan, kontuan, benetan baldin eta unibertsitate hori ikusten baldin badugu hezkuntzaren aldeko unibertsitate bat bada. Hezkuntza izugarri garrantzitsua da gure gizarteak aurrera egin dezan. Eta benetan, pixka bat gehiago hitz egin egin nuke gai hauen arteko harremanari buruz, 2 egun daramatzagu hainbat gairi buruz hitz egiten. Beraz, zer gertatzen da benetan unibertsitate batean? Zein da gure muina, zein da gure enkizunaren muina unibertsitate batean? Batzuetan, esaten dugu, ikerkuntza egin behar dugula, hezkuntza arduratu behar dugula, baina iruditzen zait hau dena batu ere egin daitekela. Elementu baten inguruan, deskubritzearen inguruan lan egiten dugula denok. Hau da, gure jarduna unibertsitate batean, hain zuzen ere, gauzak deskubritzea da, hori da, muina, eta hori gustatzen zait definizioan sartzea ikerkuntzari buruzari garenean, hau da, laborategi batean sartzen baldin bagara, liburu bat lantzen ari baldin bagara, galdera bat badugu, behar bada deskubrituko dugu orain arte inorketzekien zerbait, hau da, gizakteriarentzako zerbait deskubrituko dugu, izugarria da, benetan ederra da. Hori da unibertsitateetan egiten duguna. Norbaitek zerbait deskubritzen du orain arte inortxok ere etzekiena. Eta pentsa dezagun, hezkuntza zer den, hezkuntza bera ere ekimen bat da, deskubritzeko ekimena. Behar bada ez gizateri osoarentzat zerbait deskubritzeko, baina norbanakoarentzat zerbait deskubritzea da kontua. Nik, irakasle gisa, beti dut esperantza, beti pentsatzen dut ikasleak nire gelara datozela eta ateratzean, lehen etzekiten zerbait dakitela. Eta iruditzen zait, gela horretan esperimentatzen dutela, bizi dutela,
deskubritzen lan hori. Ikertzen aritu gaitezke, hezitzen ari gaitezke, baina gure eguneroko bizitzan gure lanaren muina unibertsitateetan deskubrimenduak egitea da, deskubritzea. Eta noski guk horren parte izan nahi dugu, nik gauza eder eta esperientzia eder horren parte izan nahi dut. Erakunde asko eta asko ari dira industrian ikerketak egiten eta leku askotan. Eta erakunde asko ari dira gainera hezkuntza lantzen. Baina unibertsitateetan bakarrik elkartzen dira bi elementu horiek eta hor saiatzen gara ikerkuntzan oinarritutako hezkuntza bat bultzatzen. Eta hor atzo egin genuen, laborategi batean egin genuen deskubrimendu bat, ikasgeletara eramaten saiatzen gara, eta ikasleek hor beren kabuz esperimentatu behar dute deskubrimendu hori. Hori da guk egiten duguna. Eginkizun hori dugu guk, hau da, gizartearen izenean, gizartearen mesedetan lan egin behar dugu, deskubrimendu horiek gertatu daitezen. Eta eginkizun horrek dakartza berarekin ardura batzuk, erantzunkizu batzuk. Eta iruditzen zait, konferentzia honen helburua oso lotuta dagoela erantzunkizun garrantzitsu horietako batzuekin gutxienez. Hor, eginkizun bat da, erantzukizun horiek zehazkea unibertsitateetarako, eta hori dagokie unibertsitate horietako lidergoei. Hori haiek egin behar dute. Eta nik aipatu nahi ditut tituluaren azken hitzak, konferentzia honen izenburuarenak. Paradigma baten aldaketa bultzatu nahi dugu. Eta ari gara teknologiari buruz, zientziari buruz. Beraz, zertaz ari gara esaten dugunean paradigma aldaketa bat bultzatu nahi dugula hori, izugarrizko helburu ambiziotsua da. Nik bultzatu nahi ditut, proiektu horiek denak, hau da, proiektu batzuk bultzatzen ari zarete, jakiteko zertaz ari garen, hau da, paradigma aldaketa bat bultatu nahi dugu, baina zertaz ari gara, zergatik da galdera hori horren garrantzitsua. Zuek, proiektua bultzatzen ari zaretenok, erantzunak dituzue galdera horietarako, eta iruditzen zait, erantzun egokiak daudela dagoeneko. Gainera, paradigma aldaketa badakigu oso garrantzitsua dela, arrazoi asko entzun ditugu, orain arte entzun ditugun hitzaldietan, eta badakigu garrantzitsua dela paradigma aldaketa hori. Ez naiz berriz zehaztasunetan sartuko, baina hemen orain egiten ari garen lana, zertarako da? Baldintzak hobetzeko, osasungintzako baldintzak mundu guztiarentzat, egoera ekonomikoa mundu guztiarentzat, teknologia erabilera mundu guztiarentzat, hori dena hobetu behar dugu. Beraz, orain hemen gela honetan gauden denok ulertzen dugu paradigma aldaketa aldatu behar dugula, baina zer gertatzen da kanpoan dauden pertsonekin, lidergoan dauden pertsonekin, beren rola ulertu behar dute. Zentzu horretan ulertu behar dute, eta guk bultzatu behar dugu hori gertatu dadila, aldaketa hori gertatu dadila lidergoan dauden pertsonen buruetan ere, eta ohartu behar dira lan horrek duen garrantziaz. Hau ez da erraza. Batzuetan behar ditugu kartak, beste batzutan makilatxoak beharko ditugu, era guztietako tresnak erabili beharko ditugu. Eta Europako batzordeak asko lagundu digu, adibidez erregulazioen horizonteak eta ikusmugak hor ezartzeko, planak ere ezarri dira, genero berdintasunerako, eta batzuetan unibertsitatean esaten digute, zuek ikertzaileak zarete, zuek ezin duzue horizonte programatik dirurik eskatu, zure unibertsitateak ez badu genero berdintasuneko planik ez baldin badu. Eta hori izugarrizko, horrek benetan ongi funtzionatzen du, baldintza horiek funtzionatzen dute. Unibertsitateko presidenteek edo buruek ez dute nahi entzuterik, adibidez, ministroek haiei esaterik ez dute nahi, aizue, zer ari da gertatzen zuekin? Zergatik ez duzu Europarik dirurik lortzen eta beraiek erantzun beharko lukete, ez dugu horrelako planik, ez dugu genero berdintasuneko planik? Tira, ez dute horrelakorik gertatzerik nahi. Eta ikerketa kontseilu asko horretan inspiratu dira.
Europako batzordeak hartu duen erabaki horretatik inspiratu dira. Eta beraz baldintza horiek eskatzen hasi dira. Eta hori ez du mundu guztiak ezagutzen. Orain, hasi gara horretan, urte gutxi daramatzagu horretan, eta kontu handiz jarraitu behar dugu. Eta hitz egin dezakegu lidergoan dauden pertsonekin, eta saiatu gaitezke haiekin lantzen. Lehiakortasuna bultzatu dezaten. Adibidez, nahi duzu zure unibertsitateak alik eta lanik onena egin dezan, nahi duzu ospe bat izan zure eskualdean, nahi duzu erakartzea lortu dezakezun jenderik onena, tira, hori izango da egiten duzun horren arabera, zure berdintasun kulturaren arabera izango da hori, zure lorpenen arabera. Eta alderantziz, hau da, genero berdintasun gehiago izaten baldin baduzu, aldi berean, zuretzako lanbaldintza hobeak izango dituzu ingurune osorako, zure unibertsitaterako. Eta behar bada, hor, lehiakortasunaren zentzua bultzatuko dugu lidergoan dauden pertsonekin. Hau da, ez duzu nahi zure unibertsitatean bikainena izatea, ez baldin baduzu nahi emakume irakasleen zifretan onena, adibidez, gizonak postu gorenetan dauden unibertsitateen kasuan, hor ikusten dugu kasu batzuetan gertatzen dela, gizon asko daudela posizio gorenetan, eta beraz hori ere kontuan hartu beharko da unibertsitate horiekiko lan egiterako orduan. Beraz hor, nik hause esan da bukatu nahiko nuke, gero denbora gondadin eztabaidarako. Hobeto ulertu behar dugu berdintasuna, zientzia, teknologia. Mundu hori hobeto ulertu behar dugu, eta ikertzaileok horretan lagundu dezakegu, hori lortu behar dugu, ikasleekin ere batera lortu behar dugu, baina paradigma aldaketa bat bultzatzeko, benetan, izugarrizko borroka egin beharko dugu, eta aldapa gora egingo zaigu ez baldin badugu laguntza egokia bilatzen. Hau da, lidergoan dauden pertsonen laguntza beharko dugu, bestela ezingo dugu koska hori igo. Hori lortzen baldin badugu, askoz laguntza gehiago izango dugu. Hori esan nahi dizuet, proiektuetan lanean dihar duzuen pertsonei, hori sartu behar duzue zuen plankintzetan. Hau da, ikusi behar duzue nola jarri harremanetan lidergoan dauden pertsonekin. Haiengan eragina izan behar duzue, eta eragin hori erabili behar duzue, hori politika publikoetan gauzatu dadin. Eta gainera badaude arazo kulturalak ere aurre egin behar zaienak. Eta bukatzeko, zuekin partekatu nahi dut esperientzia bat atzo izan nuena. Nik kazetari batzekin hitz egin nuen, hemengo kazetari batekin, hemengo argitalpen bateko kazetari batekin, eta galdera bat egin zidaten, eta esan zidaten, genero berdintasunaren inguruan korra oten nintzen ala ez. Eta esaten nien, ez da erraza identifikatzea zer egin den orain arte. Kazetariak elkarrizketaren hasieran galdetu zidan. Emakumeek gorrotu dute zientzia, edo zientziak gorrotatzen ditu emakumeak? Eta esan nuen, galdera hau, benetan beste garai bateko galdera bat da. Jangoikoa, pentsatu nuen. Baina behar bada ez, behar bada ez da beste garai batekoa, badaude arazo kulturalak aurre egin behar zaienak, eta behar bada egia da horrelako ikuspegiak hor daudela, eta horregatik dira horren garrantzitsuak paradigma aldaketa bultzatzeko proiektuak. Eta iruditzen zait prozesu horretan elementu garrantzitsua dela lidergoan dauden pertsona horien laguntza bilatzea. Eskerrik asko. I think I put my contact information right there. Bai, hementxe jarriko dut nire harremanetarako informazio guztia, eta beraz, nirekin hitz egin nahi baldin baduzue, edo sakondu nahi baldin baduzue, idatzi dazue, eta pozpozik erantzungo dizuet. Eskerrik asko, Raiz profesorea, hitzaldi honengatik. Eta orain Paloma González etorriko zaigu. Irakasle titularra da, prehistoriako irakaslea, Bartzelonako Unibertsitate Autonomoan. Doktore aurreko bere programaren garaitik, batez ere Mediterraneoko historia aurre hurbila ikertzen aritu da, neolitikotik hasi eta burdinaroraino, eta bere jardueraren zati handi bat arkeologian ikuspegi feministak sartzera bideratu du, eta hor landu du historia aurrean, etxeko espazioen eta teknologien kontzeptualizazioa, ikerketa metodologia garatu ditu, eta arkeologia publikoko eta ondare aktibatzeko proiektua garatu ditu, genero ikuspegia beti ere erdigunean jarrita. Eremu horretatik koordinatu ditu Europa mailako hainbat proiektu, adibidez,
ondasun hezkuntza eta landa garapeneko programa, kultur turismo jasangarria bideratutako ekimenak eta abar eta abar. Eta Europa Kreatiboko Open Art Missions programetan ere badiar du. 2007an Past Women taldearen ibilbideari ekin zion. Eta garai batean gai sozialetarako ministerioak bultzatzen zuen erakunde batekin hainbat eta hainbat proiektu bultzatu ditu. Emakumeen Kataluniako erakundeak bultzatutako programekin ere parte hartu du, eta bestalde divulgazio alorrean ere lan egin du hainbat eta hainbat emakume ikertzaileren lana bultzatzeko eta ezagutzera emateko 2019 urtetik ona hainbat eta hainbat aitormen jaso du eta izugarrizko plazerra da hemen zu gaur egokitzea. Ongi etorri González irakasle Andrea. Eskerrik asko hasteko antolakuntzari. Izugarrizko, oso gauza ausarta da gaur eguna, historia aurreko irakasle bat gonbidatzea. Izan ere, gaur egun hitz egingo dugu, hainbat konturi buruz, antolakuntzak erabaki du niona gonbidatzea, eta asko eskertzen dut. Askotan gertatzen zait horrelako goeretan, zerbait prestatu duzu, baina gero hitzaldiak entzuten zoaz, eta modulatu egiten duzu, moldatzen zoaz, eta beraz saiatuko naiz egokitzen, eta hasteko referentzia bat egin nahiko nioke oraintxe bertan Raiz doktoreak esan duen horri. Eta lehenago ere, aurkezpenean ere aipatu duten zerbait ere bai. Izan ere, estrategiei buruz ari garenean planak aipatzen ditugu, hainbat forma, hainbat erronka aipatzen ditugu, eta gero, une jakin batean, nolabaiteko aipamentxo bat egiten da beti, aipatzen dira kultur estereotipo sakonak. Eta elementu horrek baldintzatzen duela, esaten dugu, gainerako diskursoa, gainerako ekintza guztiak, horrelaxea aipatzen da. Niri ongi datorkit, izan ere, kultur estereotipo edo kultur erronka horiek daude oso sakonean, oztopo batzuk ditugu hor sakonean sartua, eta horrekin lotuta dago historia aurrea. Eta abia puntu horretatik egiten dugu guk lana. Pena, pixkat ere ematen dit, niri antolakuntzak eskaini baitzidan aukera PowerPoint txiki batek hartzeko. Historia aurreko argazkia benetan oso fotogenikoak izaten dira eta ekarri nezaken zerbait, baina dira, konformatu beharko duzue ahozko erreferentziekin. Eta gainera ez dut PowerPointik ekarri nahi izan ere nire lehen irudia, historia aurreari buruz hitz egiten hasteko, genero ikuspegiarekin lotuta, beti arkeologian eta historia aurrean, beti Indiana Jonesen irudi bat izan beharko litzateke, eta ez zitzaidan egokia iruditu horrelako testuinguru batean, beraz, Indiana Jones izan behar da. Arrazoi bategatik, Indiana Jones da kultur estereotipo sakon horien ordezkari nagusietako bat. Hau da, ikerkuntzaren praktikan eta ikerkuntzaren helburuei dagokienez ere bai. Historia aurrean, arkeologian, metodologia eta helburuak partekatzen ditugu. Eta arkeologian eta historia aurrean, disiplina oso maskulinizatuak dira. Eta disiplina kultura ere horrelako xea dute. Hor ikusten dugu bete-betean estereotipo hori. Gure gizartearen estereotipo hori. Eta horregatik Indiana Jones da horren aitortua, horren ezaguna. Ez da bakarrik jarduera maskulinizatu bat, jarduera bera eta ikerkuntza bera. Baizik eta helburuak ere maskulinizatuak dira. Gogoan izan dezagun Indiana Jonesek boterearekin lotutako elementuak interesatzen zaizkiola, aberastasunarekin lotutako elementuak interesaizkiola, eta hortik urrin gelditzen zaizkio pertsonen historiarekin lotutako gainerako elementu guztiak. Historia aurrearen kasuan, eta niri hemen parte hartzea proposatu zidatenean, esan behar dena da, hau da, ikusi behar duguna da nola eragin izan duen genero perspektibak gure jardun bidea. Eta horre esan beharra dut, oso gokia dela Raiz doktorea hemen edukitzea.
bera baita lehen ikertzaileetako bat, arkeologian eta historia horrean, genero desberdintasunari dagokionez. Bera izan zen, gai horretan ahots altxatu zuen lehenetako bat. Norvegiako ikertzaileak ezagutu ditugu, 70ko hamarkadan dagoeneko Stalinger Museoarekin lotuta zeuden pertsona haiek planteatu zuten kongresu txiki bat, gai horri aurre egiteko, eta hor galdera bat proposatu zuten, hau da, ez alginen denok gizonak proposatzen zuten galdera gisa, ezta? Elementu hori, nire kideak eta Patchwoman ere sare horretako kideak, eta nik, saiatu gara hor eragin bat izaten, ez bakarrik gure unibertsitate mailako disiplinan, baizik eta handik kanpora ere bai. Hor, argudio bat oso oinarrizkoa da, historia aurrean eta arkeologian eta izen ere, ikusezintasun bat egon da, ez bakarrik emakumeena, baizik eta pertsonena oroar, guk dagoeneko ezagutzen ditugun estereotipoez haratago, eta oholtzara ateratzen direnean, edo mahai gainean jartzen direnean, ekarpenak, berriak, emakumei generoari dagokionez eta historiaz ari garela, zuetako gehienok gogoan izango duzue, emakume bat baduela gutxi jakin dugula, emakumeek eizan egiten zutela, emakumeek aberastasunak zituztela, eta harritu egiten gara. Izugarrizko estereotipo kulturalak ditugulako gure sakon-sakonean. Eta gaur egun ostera jakina da, emakumeek eizara joaten ginela, boterea izaten genuela, eta emakumeen artean bazegoela jende desberdina gaur egungo araua edo normarekin alderatzen baldin badugu. Beraz, ekarpen horietan oinarrituz eta Norvegiako ikerlariek egin zuten galdera horretan oinarrituz, esango nuke historia aurrean eta arkeologian egon dela berrikuspen bat sakonekoa, eta bi elementu horiena batez ere. Gaitasuna izan dugu historia aurretik, berrikusteko estereotipo kultural horiek, zeharkakotasunez ekintza guztieten eragina duten horiek. Tamalez askotan, ez da egiaztatzen, ez da politika publikoen aldetik ere, ez da egiaztatzen estrategiak abierazteko orduan egon ote daitekeen horrelako naturalizazio bat, roleekin lotutakoa, edo gaitasunen desberdintasun naturalizatu batean, eta arketipo horiek askotan ez dira zalantzan jartzen, horretarako ikerketa behar dugu eta ezagutza behar dugu eta hezkuntzatik ere, ezta? Guk benetan horregatik ikuspegi horiek kontuan hartuz lan egiten ahalegintzen gara. Garrantzitsua da ere, kontakizuna, guk hori sortzen dugu historia horretik, ikerketa historikotik, kontakizuna sortzen dugu. Funtsezkoak diren elementu horiek eraldatzeko, naturalizatuta daudenak eta gure pentsamoldeari eragiten diotenak, pentsatzen duguna, berezko dugula, gizon edo emakume izategatik. Eta arkeologoak, historialariak, emakume ikertzaile horiek guztiak ez baian jartzen ari dira ikerketa jardun androzentriko eta esango nuke abusatzaile horiek ere. Eta historiografiaren kasuan honek baitu zenbait implikazio eragina dutenak urruneko disiplina batzuekin ere, adibidez landa eremuan. Landa eremuan, testuinguru horietan, normalean desberdintasunak eragiten dituzten harremanak ezarri ohi dira, eta horrek eragina izan ohi du, askotan emakumeen gainean, askotan erabakitzen dugulako uztea alde batera ikerketa, harreman toksiko horiek direla eta disiplina askotan ikusten da arkeologian izugarri nabarmena da landa eremuaren alorrean, eta oso larria iruditzen zait. Eta iruditzen zait hori landu beharko genukela, ez soilik kontakizunen ikuspegitik, baina bete ere testuingurutik zer moduz noa denborarekin, luzan naiteke pixka bat, ados.
Azaldu nahiko nuke ere, gauza bat nire disiplinari buruz oroar, beste disiplina batzuetan ere aplikatzeko izan daitekelako. Kasu batzuetan, historia horrean hala izan da, kasu batzuetan beharra bertute bihurtu da, ez da? Egon dira, itxurazko desberdintasun batzuk, emakumea jartzen zituztenak, gaitasun gutxiagoko egoera batean, ikerketa ari naiz, azkenen positiboa izan dena. Eta azaltzen ari naizen kasu honetan, arkeologiaren eta aurrehistoriaren kasuan, AEB-ko Joan Gero arkeologoa, aitzindaria izan zena, genero ikuspegi hori txertatzen arkeologian eta antropologian oroar, oso eskutik doazelako, berak artikulu bat idatzi zuen etxeko emakumearen ideologia izenekoa, eta bertan azaltzen zuen nola normalean AEB-ko unibertsitaterako sarbidea emakumeentzat baitaren Mendebaldeko unibertsitateetan eta arkeologiaren eta antropologiaren kasuan bereizketa bat gertatzen ari zen zereginetan, non gizona joaten ziren landa eremua egitera eta non emakumeak laborategietan geratzen ziren bertako lana egiten. Horrela banatzen zen, pixka tradizionalagoa den zeregin horretan aritzen ziren emakumeak, ez? Kontu handiz egin barreko lan horiek egiten, ez? Brodatzaren parekoa den lan zientifiko horretan geratzen ziren. Eta hori hainbat azterlanetan gertatu da eta ikusi da. Eta orain hori gure alde gertatzen ari da. Banaketa horri esker, lanaren banaketa horri esker, rolen banaketa horri esker, emakume asko orain puntakoak izaten ari dira, iraganeko zibilizazioen azterketa hori argi eta garbi laborategian erabakitzen ari delako. Laborategiak izaten ari dira lan horien erdigunean dauden ikerketa lanak eta hor emakumeak izan dira buru. Egoera historiko horren ondorioz bigarren mailakoa zen horretan jarri zituzten eta orain hori denez erdigunea buru izaten ari dira ikerketa taldeetan, beraz hor joera aldaketa bat gertatzen ari da. Eta proiektu oso garrantzitsuetan gertatzen ari da hori. Adibidez, Europako hainbat proiektutan ikusten ari gara hori horrela dela. Beraz, aukerak ere sortzen dira, historia baditu, eragila birkolokatzeko joera hori, eta kasu honetan justizia egin dela esan genezake. Eta zenbait gai gehiago aztertu genitzake gure disiplinatik, eta garrantzitsuak eta ezinbestakoak iruditzen zaizkit. Zientzia esperimental eta teknologiko horien eta humanitateen arteko loturari dagokionez, garrantzitsuak edo esanguratsuak iruditzen zaizkidalako. Gero eta gehiago esaten da joan behar garela egungo arazoen muinera. Eta hor garrantzitsua da ere azpimarratza gure disiplinan egiten den lankidetzazko lan edo ikerlan hori ez, eta gero eta gehiago hitz egiten da lankidetza beharraz, elkarlanaren beharraz, eta hori gertatzen da asko emakumeak dituzten taldeetan, ez da, elkarri laguntzen diogu, elkarri babestu eta horrela hobekuntza gertatzen da, eta arro gaude gure kasuan 45 emakume baino gehiago elkartzen gara, ikerlariak, ondare kudeatzaileak, guztira, esango nuke, inpaktua iristen dela arlo honetan diharduten 80 emakumeen gana, eta lortu dugu ideia eta proiektu berria bultzatzea, eta indartzea, materialki eta psikologikoki ere, askotan, genero ikuspegi horretan, ahaztu egiten delako zer zaila den ikuspegi psikologikotik ere emakumeen talde txiki eta ertzeko batean lan egitea. Hori esan nahi nuen pixka bat modu orokorrean eta gero sakonduko dugu. Muchas gracias, Paloma, por tus...
Eskerrik asko, Paloma, zure karpenengatik, eta orain Elena Aldasoro dugu, medikuntza preventiboan eta osasun publikoan espezialista da, eta ikerketa klinikoan eta epidemiologian masterra. Ikerketaren arloan, osasun arloko antolaketan lan egin du, eta gaur egun Eusko Jaurlaritzako osasun saileko osasun publikoaren eta adikzioen zuzendaritzan egiten du lan. Ikerketaren arloan, osasun arloko gizarte desberdinkeriak aztertu ditu, bereziki genero desberdinkeriari erreparatuz, baita ere txikiak aztertzen eta bizitzaren amaierako arreta premiei buruzko ezagutza hobetzen. Generoari dagokionez, aztertu ditu genero desberdinkeria zehazten dituzen zenbait elementu, adibidez miokardio infartu akutuaren osasuna arreta, baita ere kolon eta ondesteko minbizaren detekzio goizerreko programan eta tabakaren kontsumendoaren genero desberdinkeriei ere erreparatu die. Gainera genero eta sexu analiziaren garapena bultzatu du ikerketan eta generoaren eta osasunaren ikuspegiari buruzko ezagutza zabaltzen laguntzen du. Nafarroako IGIGB arloko sailarekin ere lankidetzan aritzen da, eta zeharkakotasunez lan egiten du genero ikuspegia esertatzeko. Lankidetzan aritu da, ere genero ikuspegia barne hartzen duen plangintza bultzatzeko Eusko Jaurlaritzan. Ongi etorri, atsegin handia da zu gurekin izatea. Yo sí que me voy a basar en diapositivas, porque... Ni bai erabiliko ditu ala gardenkiak eta saiatuko naiz gauza oso praktikoak aipatzen. Ongi ulertzeko, zer garrantzitsua den, genero ikuspegia eta sexua barneratzea osasun arloan. Hemen dagoen irudia hau, azalan jarri dut ahaztuta nuelako, eta asko gustatzen zait, emakumeak bikini batekin ikusten ditugulako. Eta hau mosaiko oso berezi batzuen bildumatik dator, del Casaleko bila erromatarran zeuden, bilduma oso berezia da, eta emakume kirolariak daude, mosaiko horietan, alai daude, ongi elikatutakoak, eta antzinako film horiek ikusten ditugunean, edo gure arbasoen bildumak ikusten ditugunean, iruditzen zait irudiaukin alderatuta ikusten dugula, zer nolako atzera pauso eman diren, eta mendeetan zehar, zenbat denboraz mantendu izan den, askatasun falta, erreklusio estatus hori, 70ko hamarkadara arte, Europan etzen modan jarri bikinian, eta begira emakume hauek, ziurreneko imailakoak zirenak, bikinian zauden. 300. urtean, ez da? Hortxe zabiltzan, pozpozik bikinian. Genero ikuspegia eta osasuna uztartzen ditugunean, bi osagai hartu behar ditugu kontuan. Genero ikuspegia ikerketaren edukian sartzea, jakintzan sartzea, gero hori osasunera eta osasun publikoako programetara eramango delako, arreta alborapenak saiesteko, eta kontuan hartu behar dugu ere, aukera berdintasuna parte hartzen duten emakumeen eta gizonen artean, ikerketan parte hartzen duten artean. Medikuntzan eta osasun arloan kontuan hartu behar dugu gertatzen arien eztabaidaz kanpo, bereiztu behar dela zer den desberdintasun biologiko bat, gizon eta emakumeen arteko desberdintasun biologiko horiek normalen ez dira aldatu, edo generoaren araberakoak, horiek eraikuntza sozialen ondoriozkoak dira, eta lotua daude rolekin, balioekin, erantzunkizunekin, eta eragiten dutenan posizio desberdinak izatea, familiaren barruan eta familiatik kanpo. Eta horrek eragina ditu, gaixotasunetan, diagnostikoetan, tratamenduen aurreko erantzunean, eta eraikuntza sozial hori aldatu egiten da herrialdetik herrialdera, komunitatetik komunitatera. Zer desberdintasun egon daitezke sexuaren arabera, adibidez, gorputzeko organoen tamaina desberdina da, txikiagoa dira emakumeen kasuan, eta gizonak ahulagoa dira genetikoki eta horregatik, badago bizi itxaropenean 6 urteko aldea emakumeen eta gizon artean. 3 urte, desberdintasun horien ondorio izan daitezke,
eta beste 3 maskulinitatearekin lotuta daude, bizitzeko moduarekin lotuta daude. Normalean gizonek arrisku gehiago hartzen dituztelako gain eta ez dutelako agian hainbeste prebenitzen. Eta generoari buruz, egon daiteke muturreko kasu bat, adibidez Txinako goi burgesiako emakumeen oinen deformazio ura, estatus bat erakusten zuten eta horregatik zituzten benda horiek oine zibiltza ere eragozten zietenak, hori generoarekin lotuta dago, sexuarekin, eta adibidez psikofarmakoen erabilerarekin. 10 urte betetzen ditugun arte, mutiko batek aukera handiagoa ditu psikofarmakoa jasotzeko neska bate baino. Arreta gabezia dela eta, oldarkortasunen lata, baina gero adinean aurrera gineala hori aldatu egiten da eta emakumeen kasuan bikoitza izan daiteke psikofarmakoak hartzeko beharra. Beraz, osasuna azari garela bai sexua eta bai genero hartu behar ditugu kontuan. Zer da tipikoa eta zer da atipikoa, ere kontuan hartu beharrekoa da. Normalean, espero dena tipikotza jotzen dena, eta zer da espero dena, gizonen patroia betetzen duena, eta espero ez dena, atipikotza jotzen dena. Eta honek noski gero baditu bere ondorioak jasotzen dugun arretan. Eta, ezagutzen didazunok esango dute, ari da berriro, Elena infarto akutuari buruz hitz egiten. Eske bada oso adibide argia, erakusten duena, planteamentoaren arabera eta ikerketaren diseinuaren arabera, ezagutza izan daitekela alborapena duena, ala ez duena. Azterlan hau, estatu mailakoa da, eta jakin nahi zuten, ea urtero zenbat kasu egoten diren, eta zenbat bihotzeko dauden, zer nolako eriotza tasa dagoen, eta zer nolakoa den tratamendua. Beraz, jartzen dituzte, bihotzeko guztiak, sorta berean, eta aukeratzen da zer adintartetan dagoen kasu gehien. Hauxe da adintartea, 25-34 urte bitarteko, hori datik emakumeak soilik 18 ziren. Gainera, ez ziren emaitza sexuaren arabera bere izen, eta orduan ezingo genuken jakin zer gertatzen zen gizonekin eta emakumeekin, eta ezin genuen ere eduki beharradinako laginek bisexuen kasurako. Beraz, zer da beharrezkoa? Birdiseinu bat, literatura berrikustea, eta adibidez, horretarako hainbat estrategia erabili daitezke, generoaren sentiberatasuna kontuan hartzen duten bilaketak egiteko. Hori egiten badugu, gauza asko ikus ditzakegu. Osasun arloan, egin genuen berriro berdiseinu hori, eta bermatu genuen emakumeen gutxieneko 100% egotea, eta zer ikusi genuen. Normalean gizonekin lotzen dela, heriotza tasa asko handiagoa delako, eta ikusita zer gertatzen den zainketan, zer gertatzen da tratamendua, birbaskularizazio hori egitea arteria horretan, hori lehenengo orduan egin behar da, erabakigarria da. Zer gertatzen da? Emakumei gutxiago egiten zitzaiela eta horregatik heriotza tasa handiagoa zela. Eta hemen ikusi genuen aldagai hau erabakigarria zena. Eta da, zenbat denbora gertatzen den sintoma duzunetik arreta ematen dizuten arte. Emakumeen kasuan zaintza jasotzeko denbora luzeagoa zen, eta hor ikusi genuen, bazaudela faktore batzuk sexuarekin lotutakoak. Zer gertatzen da, emakumeen kasuan adinean aurrera egin ahala gehiago gertatzen dela, sintomak eta zantzuak atipikoak zirela, eta heriotza tasa handiago izan zitekeela. Zer gertatzen da generoarekin lotutako faktorei dagokienez? Arriskoaren pertzepzioa ez dela berdina, askotan jasotzen dugun arreta ere ez dela bera, gu baldin bagoaz gizon gisa, esan ez gizon gisentitzen, ziurrenek begiratuko dute, ea zer moduz duzun bihotza emakumeen kasuan, antxioletiko bat ematen digute normalean, ez da? Eta horre, zintzenean androzentismoa hor dago, ez? Maskulinoa dena, humanoa da,
eta maskulinoa dena bada araua, eta orduan gertatzen da, karakterizazioa egin dela modu batean non emakumea bazertuta geratzen garen. Tipikoena zer da, eukitza infartu hori ez, bihotzeko hori, non hemen duzun sintoma hori bihotz inguru, baina emakumeen kasuan ez da horrela, askotan sentitzen dugu agian, mandibularen inguru horretan, eta horregatik arreta berandoago jasotzen dugu. Zorionez, eta esan bezala gaixotasun askotan identifikatuta daude desberdintasunak, eta tipiko arteko desberdintasun hori hortik dator. Alison McGregorrek ikusi zuen larrialdietako harretan hil edo biziko erabakiak hartu behar zituela, eta askotan patroi maskulino horiek ez ziotela balio. Bera Bernarden Hanlirekin batera, Gentil sindromaren terminoa sortu zuten. Barbara Streisanden film batean oinarritzen da, bera gizonez jantzi behar da, jutar gisa testu sakratuak aztertzeko, eta guk zer ikusten dugu, itxura maskulinoa dugunean, ongi tratatzen diguzela, baina ez dugunean, orduan ez ditugula gozatzen, aurrera pauso horiek zer ordaindu behar izan dugu, berdintasuna lortzeko, edozein izan da ordaindu beharrekoa, gizonen atza izatea. Uste moztu egin barko nauzula, oso luze da prestatu gana. Estatu Batuetan, hainbat unitatek aztertzen dute, adibidez, hemen ikusten dena, azterlana oso garrantzitsua da. Zer gertatzen da, bihotzekoarekin ikusi dute, hau da, arteria koronario bat. Gizonen kasuan ez dutu egiten da, oso kolpean, emakumeen kasuan banatzen da gehiago, arteria osoan zehar. Gizonen kasuan garagardo sabel deitzen diote, emakumeen kasuan zelulitis deitzen diote ez. Eta horregatik emakumeen kasuan ez dut aurkitzen orain. Odol fluxua irudikatzen duzunean etena oso kolpekoa da, eta horregatik sintomatologia oso argia da gizonen kasuan, emakumeen kasuan malda ez da hain fuertea, eta horregatik isilagokoa da. Horregatik da garrantzitsua teknika egokiak erabiltzea, kateterismoak funtzionatzen du gizonekin eta zen beste emakumeekin, baina baude beste kasu batzuk, adibidezeko kardiografia bat erabiltzea, barrutek egin daitekena, eta kasu horretan ikusten dela patologia emakumeen kasuan ere. Eta horregatik emakumeek badugu aguja, un catéter, que es bide gogorrago bat, eta kateterra oso zabala baldin bada, albondorioak ere sor daitezke. Eta egokitzen jarraitu behar dugu. Horregatik askotan estandarrak ez du funtzionatzen emakumeen kasuan. Eta zer izor zaio desberdintasun hori, emakumei bikiniaren medikuntza egin digutela, zertu dituzte gure kanpoko organo horiek, ugalketa organoak, eta ez dute azertu gizonei bezala gorputz osoa. Kontuan hartuta zenbat desberdintasun egon daitezkeen emakumeen eta gizonen artean ez dute modu berean azertu gure organoen osotasun hori. 2010an Nature aldizkaria monografiko bat egin zuen honi buruz, adieraziz generoa osasunaren agendan sartu behar genuela, eta askotan gainera medikuntzan animaliak erabiltzen ez zirenean gizonak erabiltzen zituztela adieraziz, eta horregatik askotan aplikatzen diren tratamenduak ez direla aproposak emakumeentzat. Eta honen baditu albondorio oso handiak, adibidez, botika berrietan albondorioak handiagoak izaten dira emakumeen kasuan, gizonen kasuan baino, 80% merkatutik kentzen dira emakumei eragiten dizkieten albondorioak direla, eta zoldipenaren kasuan, emakumeek ez dugu metabolizatzen, somnifero hori, hasten gara gure eguneroko gauzak egiten, gidatzen eta barre egiten, eta oraindik badugu sustantzia entzate handi bat odolean metabolizatu gabe, horregatik dosiak ere egokitu egin behar dira. Eta baita ere, 2014an ikerketa institutuek AEB-en politika bat eraman zuten aurrera,
ikertzen denean animaliekin, gizakiekin eta zelularrean bi sexuak sartzeko 2010ean hasi ginen hori txertatzen, baina oraindik ikusten dugu kostatzen dela joerak eta ohiturak eta metodoak aldatzea eta kultura aldatzea. Eta gaur egun hau oso hartuta dago, zelula bakoitzak sexua duela. Emakumeen eta gizonen zelulak desberdinak dira. Direla gibelekoak, direla bireketakoak, Kanadan ere ari dira aztertzen sexuaren eragina eta esan dute zelulek sexua dutela eta pertsonek generoa dugula. Eta intersekzionalitateaz ari garela, genero alborapenaz gain adina gehitu behar diogu. Farmakoak normalean gizonekin probatzen dira, adin ertainekoekin, eta kontsumitzen dituzena badira adineko emakumeak. Ikertzen denean modu bereizen aztertzen dira eta askotan adinekoen kasuan ez da kontuan hartzen gaixotasun gehiago egoten direla eta interakzioak aztertu beharko liratekela. Eta jarri dut hemen dugulako genero alborapen sexuarekin inolako zerikusirik ez duena. Orain, osasun arretan balioan oinarritzen dira eta arretari kalitatea ematen dion jardunbide bat da erabakia partekatuak izatea profesionalen eta pazientaren artean. Hau da, pazienteek ere parte hartu ahal izatea hartzen diren erabakietan. Azterlan bat egin zuten eta ikusi zuten ea zer neurritan partekatzen ziren erabakia prostata minbizaren kasuan edo uteroko minbizaren kasuan, eta askoz ere gutxiagoetan praktikatzen zen uteroko minbizaren kasuan. Elena, minutu pare bat. Orduan hemen utziko dut Mileba Marik aipatu nahi nuen, hain zainen emaztea zen, guztiz ikusezin egindako emakumea, eta doela gutxi desklasifikatu dira, lehengusinari idazten zizkion gutunak, eta doela gutxi amaitu dugu oso lan garrantzitsu bat, eta senarra oso ospetsu bihurtuko da guk egindako lan horri esker. Hori agertzen zen gutun horietan. Oppenheimer filma dela eta Manhattan proiektuan atzean egon ziren emakume horiek guztiek ahaztu zirela esaten dute. Zuriak ziren, baina emakumeak zirenez ez zituzten aintzat hartu Oppenheimer filmean ere. Eta pandemia, zer nolako eragin izan duen pandemiak generoarekin oso lotutakoa, ez da? Esaten zuten irakasleak ez zituztela hainbeste handitu beraien kurrikulumak, beraiek irakaskuntzan, etxeko zaintzetan eta horretan ibili zirelako eta gizonak ibili zirelako artikulak idazten. Eta amaitzeko gehiago presnuen arte, sexuen arteko desberdintasuna ikusi zen argi eta garbi pandemia hasieran emakume oso gutxi agertzen ziren aditu gisa COVIDari buruz hitz egiten. Eta hori ikusten dugu, krisi egoera daudenean atzera pausak egoten dira eta horreko jardunbideetara itzatzen gara. Eta hemen ikusi ditzakezue adituen batzordeak, erabakiak hartzen zituztenak, hor ikusi ditzakezue erabakiak hartzen zituztenak, eta gero txio hau barragarria eritu zitzean, ez? Egon zirelako uhalde batzuk Euskaren eta esan zuten emakume bat aurkitu dute Eusko Jaurlaritzaren krisialdi mailan, ez da, horratzean zegoen ondoan. Eta gizonek bere burua aipatzen dute ehuneko 56 bider gehiago beraien arteko letan. Amaituko dut, hau guztia prest nuelako. Quería también con un homenaje a Marta Macho. Eta Marta Machori ere omenaldia egin nahi nion honekin, divulgatzaile handia delako. Eskerrik asko, Elena. Siento tener que haberte cortado, pero así también tenemos... Moztu izudalako, baina horrela denbora ukiko dugu eztabaidatzeko ere. A la audiencia, a mí sí que... Gure ikuslei hitza eman aurretik zoriondu eta eskertu nahi ditut zuen aurkezpenak. Eta ikusi dugu, zure kasuan, praktikara eramatea nola gertatzen den, ez? Nola txertatu genero ikuspegia,
ikerketa azterlan baten diseinuan, oso adibide argia eman diguzu. Zer abantaila ditu, ezta? Patologia batzuetan, emakumeen ikuspegi hori txertatuta izateak, Palomak ere aipatu du zer garrantzitsua den edukietan ere genero ikuspegia txertatzea. Eta gustatuko litzaidake, hemen ikertzailea ditugula aukera hori baliatzea, hainbat arlotati datoz, osasunetik adibidez argi dago, ez? Nola txerta daiteke, genero ikuspegia, animaliak bi sexutakoak izatea, adibidez, emakumeak ere sartzea, baina fisikan, ingeniaritzan, botikaren diseinuan, farmakoen diseinuan, zera aholku ematen dituzue? Zera aholku orokor? Edukia aukeratzeko orduan eta diseinatzeko orduan, genero ikuspegia sartu ahal izateko. Zer gomendio egiten dituzue? Bueno, no sé. Yo voy a decir un consejo pequeñito. Aholku txiki bat aipatuko dut. Edo behar bada hobeto esan da hausnarketa bat. Ariketa teorikoa edo hausnarketa teoriko batetik abiatuta ez litzateke egokia nik aholku ematea fisiko teoriko, noski. Baina bai, baliagarri izan daiteken zerbait, talde lanean emakumeak edukitzea. Izan ere, begirada hori ikuspegi desberdin horiek behar ditugu. Hor daude beste ikuspegi batzuk, hau da beste soluzio batzuk neutroak izan daitezkenak. Baina beti daude beste begirada batzuk azkenean erabiltzen diren metodologia horiek azkenean eragina dute, taldeak anitza dira eta horiek eragina dute. Euski, zaila da neutraltasuna lortzea, baina garrantzitsua da nola lan egiten den horri arreta jartzea. Hor, ikertzaile batek beha bakarrik ezin du ezer lortu. Taldean lan egin behar du beti, talde anitzak behar dira, begirada anitzak, berdintasunari dagokionez, zeharkakotasunari dagokionez. Sorry, I'm listening to the interpreters. Well, one thing... Interpretarien zuten ari nintzen markatu baitira, niri bururatu zait, gauza bat. Eta da, genero perspektiba edo ikuspegiaren termino erabiltzen dugu. Eta horrari gara emakumeen ikuspegiaz, hori esaten dugunean, ez da? Eta iruditzen zait badagoela gauza garrantzitsu bat. Areagotu ahal izateko zientziak gizon eta emakumei jartzen dien arreta hori. Hor badago gauza bat garrantzitsua dena. Lortu behar dugu gizonak ere agenda horren parte izan daitezen. Bere egin dezaten. Eta erronka hori zaila da. Edo erronka horri modu esplizitu batean egin behar diozu aurre hori beharrezkoa da. Ez da bat ere bidezkoa. Izan ere, emakumeen talde gisa ardura hori jartzea. Denok kalitate handiagoz lan egiten dugula segurtatzearen ardura hori, emakumeen bizkarrean gain ustea. Hori ez da bidezkoa. Beraz, nik nahiko nuke bultzada bat ematea, ikerkuntzaren alorrean genero berdintasuna eta genero horeka bultzatu nahi duten proiektuei bultzada ematea nahi dut bai, baina gainera iruditzen zait, beira, ikus dezakegu zenbat gizon daude hemen, altxa askoak gizonak, altxa. Tira, ez dago gaizki, begira. Generoari buruzko konferentzia baten gaude, eta normalean bat edo bi bakarrik egoten dira, baina iruditzen zait elkarrekin horixe landu behar dugula, besteak beste. Hain zuzenera, gizonek ulertu behar dute ez dela gai feminista bat, edo emakumeen gai bat, bakarrik. Baizik eta honek baldintzatzen duela lan zientifikoaren kalitatea. Eta azkenean hor, denok hartu behar dugula parte, denok bultzatu behar dugula hau. Elena, zerbait gehitu nahi duzu? Oraintxe arte esandakoa da funtsezkoa. Hau da, taldeek lan egin behar dute, talde horietan ordezkaritza izan behar dute, gizon emakumeek, baldintza beretan lan egin behar dute, modu berean egin behar dute lan batzuk zein besteek, eta gainera baldintza egokiak jarri behar dira hartara ikerkuntza prozesu horiek martxan jarri daitezen. Neu adibidez,
aholkulari gisa ari nintzen Nafarroako prozesu batean, hor ikertzaile talde bat zegoen, txerto bat garatzen ari dira bular minbizirako, pronostiko txarra duen minbizirako, eta 3etatik 7etara zen bilera, niri 7etan tokatzen zitzaidan, 4 ordu egon nintzen entzuten, gai teknikoen gaineko gauzak, 17 lehiotxo zeuden, online geunden, eta arratsaldeko 7etan 6 lagun gelditzen ginen hor. Dena online zen. 7 eta 5 gizonezkoak, beste emakume bat eta ni. Eta emakume askoz gehiago zeuden hasieran, baina 5etatik aurrera joan egin ziren. Barkatu, joan egin behar naiz, noski. Eta talde horietan, baldintza beretan egon gaitezen, elementu horiek ere hor zaindu egin behar ditugu. Hau da, elementu horiek sakonera jo behar dugu, eta gauza hori bideratu behar ditu uztartzea. Bai, hori da. Kontziliazioa. Oso garrantzitsua da, eta erabat ados nago. Paloma, gaineratu nahi nuen, Zelenak esaten zuen horren arira, ez bakarrik bilerak, kongresuetara joan elizatea bera, edo egonaldiak, egiten direnean, atzerrian, besteak beste, horri esker kurrikulumean aurrera egiten duzu eta ezagutza ere sakontzen duzu, eta nire iruditzen zait, ikerkuntza erakundeek, hau da, unibertsitateak izugarrizko eginkizuna dutela hor, hau da, zerbitzuak eskaini beharko lituzkete, haur zaintzarako, familia sostengurako, konpentsazio ekonomikoak eskaini beharko lituzkete, guk adibidez, arrakasta lortu genuen kontu jakin batean, gure unibertsitatean, eta asko poztu ginen. Erasmus proiektu bat, truke programoa sortu genuen, guraso bakarreko familientzat, eta aurrekontu bat lortu genuen aurren zaintzarako, gelditzen ziren aurrentzat edo gurasoekin joaten ziren aurroientzat, eta bitxiena da Europako aurrekontu horretan hori sartzea lortu genuela, baina unibertsitatean gero arazoak izan genituen hori martxan jartzeko. Ez zegoelako kategoria kontablerik hori sartzeko. Beraz, hori garrantzitsua da. Kontziliazioa zentzurik zabalenean, adibidez egonaldien kasuan, oinarrizkoa da, kongresuetara joan alizatea, benetan garrantzitsua da. Eta familia asko, eta emakume asko ez dira joaten, ezin dutelako hori egin, eta horrek kalte egiten die, eta berdintasun eza, areagotu egiten da, pixkanaka. Eta gero, adina, zure garapena egin behar duzunean ikertzaile gisa, hortxe tokatzen da, aurrak izateko garaia. Eta hor, bekak eta kontratuak, noski, hori kontuan hartu behar dute. Iruditzen zait, oinarrizko kontuak sartuak daudela, politika zientifikoetan, Euskadin behintzat, hala da, hau da, doktoretza aurreko laguntzak daude, Iker Basken ere doktoretza ondorengoak ere badaude, eta amatasunagatik geldiune badagoenean, denbora hori errekuperatu egiten da ebaluaziorako, ikerkuntza jarduerarako, promozioa bilatzeko. Eta hor kontuan hartzen da aur bakoitzeko, aitatasun baimena ere orain hasi da, eta ikusten dugu emakume jarraitzen dutela geldiune hori egiten nagusiki seme-alaba dituzten emakume horien kasuan, haur bakoitzeko gehitzen zaie urte bat. Atzerantz joan daiteke aurreko ikerketan, aurreko ikerketa jardunean. Mugikortasunari dagokionez laguntza gehigarriak ere ematen ditugu, mugikortasun hori egiteko, doktoretza aurreko eta osteko programetan nahitaezkoak dira, eta laguntzak ditugu familia osoa joan dadin, medikuntzako asegurua besteak beste eskaintzen dugu, eta neurri ugari sartu ditugu, oinarrizkoak dira, eta beste asko ere gehitu izango lirateke noski. Eta horrela, saiatzen gara, pixkanaka horrelako neurriak sartzen, hartara alderdi gehigarri horiek errazteko, errazagoa izan dadin ikerkuntzako karrera bat egitea. Iruditzen zait, guk ez dugula merezimendu osoa, noski. Lehen ere esan dugu, gizarte osoak egin du, denok egin behar dugu lan elkarrekin, familiak paper garrantzitsua betetzen duten, noski. Baina gero, baldintza egokiak egon behar dira, politika zientifikoetan hau dena bultzatzeko, eta ebaluatu behar dira gorabera espezifikoak ere bai. Adibidez, produzioa murrizten denean, emakumeen kasuan, amatasunagatik da, noski hori guri dagokigu, eta horrek lagunduko du promozio ikerkuntzako promozio hobe bat
egon dadila, eta emakume gehiago egon daitezela. Hor, ez bakarrik gehiago sartzea, Fernando Kosiok atzo aipatu zuen, Ikerbasbek egiten du urtero txosten bat, eta hor sartzen da zientzia eta emakumearen egoera. Eta guk, sarbideari dagokionez, hau da emakumearen sarbidea ikerkuntza karreran, hor ikusten dugu paritatearen gainetik gaudela. Hau da, emakume gehiago sartzen dira doktoretza ostean, gizonak baino, eta onuradunen kasuan gu hemen oso lehiakorra gara. Doktoretza ondoko programetan onduradunen 60 emakumezkoak dira, eta gainera ikerkuntza karreran jarraitu nahi dute. Baina gero eriotzaren harana moduko gertatzen da, gerora, hau da, posizio egonkor bat dagoenean, ez bakarrik emakumentzako, zientziaren mundua gizonentzako ere oso zaila da posizio egonkor batera iristea. Emakumen kasuan, gainera, honek bat egiten du beste garai horrekin, ez? Bat egiten du seme alabak eduki bai ala ez, erabaki behar duzun garaiarekin, eta hor, bikoteak ez badu laguntzen, sistemak ez badu laguntzen, familiak, politika zientifiko gehigarri horrek ez badu laguntzen, eta zentroak berak ez badu laguntzen bereziki, azkenean emakume batzuk hor gelditzen dira. Atera egiten dira. Bai, guk ikerketa moduko bat egin dugu, prospekzio txiki bat egin dugu, ikusteko hor pasabide horretan zer gertatzen den. Lanpostu egonkorretara pasatzeko, doretza ondorengo programetatik. Izan ere hori garrantzitsua da, hortik datoz gero taldeak zeharkakotasuna nahi badugu taldeetan, aniztasuna nahi baldin badugu, hori behar dugu, jende hori sartzea behar dugu, bestela ez dago harrelakorik. Beraz hor, laguntza eta sostengoa eman behar zaio, eta kontziliazioa bideratu egin behar da, ahalbidetu behar da, baina hor, balorazioa oso desberdina da, kasu batetik bestera. Hau da, batzutan ideia hori dugu, ezta? Hau da, ni gai naiz, neska gazteek, edo ez horren gazteak, behar baza, doktoretza badutenek, pentsatu ohi dute, edo uko egin nahi ohi diote, esaten dute, behar bada, ez da horren besterako, eta hor geldituko naiz, eta hori garrantzitsua da, beraz, goazen berriz, kultur estereotipoetaz gogoratzera, hor, aipatu ditugu, eta baldintza materialak alde batetik daude, baina testu ingurua bera aztertu behar dugu, hau da, guk zer pentsatzen dugu, gizarteak, oro har gure gaitasunei dagokienez, kolaboraziorako dugun gaitasunei dagokienez. Bai, adibide bat, oso azkar Norvegiakoa. Eta oso argi erakusten du, ikus dezagun benetan politikak, eta politikek nola bultzatzen dituzten kulturaldaketak, eta nolako lotura duen honek, amatasun edo aitatasun baimenekin. Norvegian, urtebetez geroztik, 14 aste hartu ditzake aitak. Eta hasieran, martxan jarri zenean, urte batzuk dela, mundu guztiak izan zuen, ezin dute, gizonek ezin dute 14 aste ze faltatu, bestela enpresak goiti beratorreko dira, izugarri izango da. Eta gaur egun, inork ez du honetaz hitz egiten, gauza normala da, erabat. Gizonek benetan nahi dute aita gisa lan hori egin, bai? Eta horrek esan nahi du, benetan, denbora pixka bat kentzen zaiela amatasun baimenei ere, eta hori amek ere onartu behar dute. Baina, nik esan nahi dudana da, erabaki politikoek eta politikak aldatzen direnean, benetan horrek, denbora gutxiren buruan, horrek eragiten du kultur aldaketa bat. Eta gauza bat, besterik gabe, normal bihurtzen da, politika batek hori bultzatzen baldin badu. Garrantzitsua da. Tira, ikuslei eta entzulei hitza emango diegu, galderarik balego, aurrera. Gracias, thank you, gracias por las... Eskerrik asko, aurkezpenengatik, eta nik galderatxo bat daukat, Paloma Gonzalezentzat, baina lehenbizi aipamentxo bat egin nahiko nuke. Hor, gidak aipatu dituzte, xarxas bibasen adibidea dugu, Katalunian aplikatzen dituzte, itzulita daude gaztelaniara ere, eta horiek aplikatzen dira ezagutza eremu guztietan. Hau da, nire kasuan soziologiaren eremunik nator, ez dut, mendi horik egin nahi historia horreko aditu bati, baina tira. Nik Gerin Rawlsekin koordinatu nintzen Europako proiektu batean, eta badago handbook bat, hor sartzen dira jardunbide egokiak genero ikuspegia txertatzeko. Eta gure unibertsitatean gida bat prestatu dugu ikerketa zentroetan ikuspegi hau txertatzeko. Hor, aipatu dituzue, hainbat dinamika, lan dinamika daude, interpretazio dinamikak,
bestalde, iker taldeetan, eta gero edukietan ezartzen dira. Nire iruditzen zait hor checklist oso interesgarri bat dagoela. Online dago gida, euskaraz, gaztelaniaz eta ingelesez, deskargatu dezakezue, eta tiranik publizitate hori egin nahi nuen, pixkat. Iruditzen zait, xarxas bibasen lana eta gure gida eta beste handbook hori oso baliagarriak direla. Paloma Gonzalezetzat galdera. Oso interesgarria iruditzen zait, aipatu duzun gauza bat. Askotan erabiltzen dut nik ere, askotan entzuten dugu, historia aurreko ikerketetan, orain badirudi esaten dutela, emakumeak gerlariak zirela, ehiztariak zirela, eta beraz galdera da, argumentazio berri hauek nondi datoz? Deskubrimendu berrietatik edo begirada berri batetik? Hau da, antzinako deskubrimenduak beste modu batean ikusten ditugulako etorri dira. Hau da, deskubrimendu berriak daude eta orain gauza gehiago ikusten ditugu, dakizkigu edo betaurreko morei esker esaten dugu gaur esaten duguna. Oso galdera ona da. Hor zegoen. Historia aurrean lan egiten dugun pertsonek, genekien emakumeek izan jardute zutela, gerla jardute zutela. Beraz, hor, gai hori, ezin dugu esan, bai, orain badakigu ehiztariak zirela, ez? Baina egia da, gizarteak eskatu egiten duela, frogatu dezagula emakume gauza jakin batzuk egiten zituztela. Beste adibidea jarriko dizut, adibidez margolanak, rupestreak. Berez, zuk imaginatzen duzuna, hau da, ilustrazio bat ikusten dugu adibidez. Altamirako margoak ikusten baldin baditugu. Ikusten ditugu beti gizonak ari direla testu liburuak idazten, eta berez, hau da, besterik esan ezean, beti gizonak ari dira hori idazten. Eta beraz, zaila da, haiek hori kontzebitzea, hori sortzea, emakumea jartzea hor, aitzuloetako margolari gisa. Hor, kontzientziazio lan indartsu bat egin behar da. Lehen ere esan dizuet, historia horrean, hor, izugarrizko teknikak ari dira garatzen, eta hor, partikula txikiak aztertuta gauza jaketen dira. Eta, iruditzen zait, berri horiekin, guk adibidez ez dugu ikerkuntzaren alorretik horrela lan egiten, ez? Pentsatuz, izatzen zuten edo ez zuten izatzen. Ez, guk nahi duguna da, edo saiatzen garena da, historia inklusibo bat lantzen. Baina, ideia horrek hor daude, emakumeak gerlaria ziren, emakumeak ehiztariak ziren. Hor, garrantzitsua da, nabarmentzea datu zientifiko gogorren edo tinkoen bitartez, ideia horiek direla gizartean dauden aurre kontzeptzio batzuen ondorio, nolabait. Eta estereotipoak dekonstruitzea edo deseraikitzea dela helburua. Tira, Maria, hor, 3 referentzia aipatu dituzu. Ongi iruditzen baldin bazaizu, koordinatzaileen bitartez zabaldu itzazu eta denok izango ditugu. Eskerrik asko. Hola, muchas gracias. En primer lugar, felicitar. Eskerrik asko. Zorionak, hitzaldi bikaina hauengatik. Eta gauzatxo bat aipatu nahiko nuke, eta iruditzen zait galdera hau kurtentzat dela bereziki Espainian honetan dihardugulako. Hor, aipatu da, ideia bat, hau da, urtebete ditugula zaintzarako, aitatasunerako, amatasunerako, hori aipatu da, hau da, iruditzen zait neurri hori aipatu dela, eta hor, badaude deialdi batzuk, eta neurri horrek eduki dezake zentzua, hau da, urtebetez luzatzea. Hartara, deialdi jakin batzuetara iritsi alizateko, baina beste batzuetara ez, izan ere horrek moteltze bat bakarrik dakar gure ibilbidietarako, gure karrerarako, eta azkenean hor gertatzen dena da hartaziaren grafika. Hau da, irtenbide bakarra izaten baldin bada, hau da, zaintzan aritu ahal izan gaitezen, irtenbidea izaten bada gure karrerak urtebete luzatzea, beti iritsiko gara gizonak baino beranduago, batez ere, kontuan hartuta, guk emakumeok, oroar, bajan eta baimenekin denbora gehiago dedikatzen dugula, eta gizonek denbora gehiago erabiltzen dutela, adibidez argitalpenak egiteko, edo beren burua promozionatzeko. Beraz, hori dena kontuan hartuta, oso garrantzitsua da, neurri batzuk definitzea. Hartara, arrakala horiek ez daitezen areagotu, baizik eta murriztu egin daitezen, adibidez badaude proposamen jakin batzuk.
hemen, ari bara, adibidez, 6 urteko bati buruz, edo denboraldi desberdinak ebaluatzeari buruz, horrela lortuko genuke emakumeen epeak ez luzatzea. Hor, definitu beharko lirateke, batez besteko bat egon dadila aurreko aldien antzerakoa. Kurti galdera, esaten duan bezala, Espainian ez baitut ezagutzen zentzu hortan aposturik egin denik, baina berak ezagutzen ote du bere Norvegiako unibertsitatean edo Europako testuinguruan neurriren bat, zentzu horretan doana, hau da, ez duena berriz ere emakumea penalizatzen. Eskerrik asko. That's a hard question. Galdera zaila egin didazu. Ze zure karrerako lehen 10 urteetan oso garrantzitsuak dira urte horiek urrengo 20 urteetarako. Eta hor ikusten dugu jendeak, zenbat jendeak publikatzen duen bere karreraren hasieran, eta horrek definitzen du ibilbidea gerorako, bekak lortzeko, lanpostu berrietara iristeko eta bar, horrek baldintzatzen du. Beraz, saiatu behar dugu neurria jartzen hori dena orekatzeko, konpensatzeko. Eta iruditzen zait hor, badaudela berrikuntza batzuk erabilgarri direnak. Hasteko, denbora neurtzerakoan, adibidez, hasierako bekak, karrera hasierakoak, zuk eskatu ditzakezu, adibidez, 8 urtetan, hau da, doktore tesia defendatu eta 8 urtetara, horrek behar bada kontatzen du beka hori lortzeko, baina hori kontrobertsiala izan daiteke, izan ere, denbora hori behar duzu martxan jartzeko, lanean jartzeko, eta hor kontua da, adibidez, urtebete duzu aitatasun, edo amatasun baimenerako, behar bada, 2 behar dituzu lanera bueltatzeko. Eta beste kontu batzuk ere egin ditzakegu. Hau da, emaidazu zure argitalpenen zerrenda osoa eskatu ordez, esan dezakegu, emaidazu zure lehen 5 argitalpenen zerrenda. Hau da, ebaluazio egiterako orduan. Eta hau, ebaluazioari buruz ari garenean, balio du honi. Hau da, nola ebaluatzen ditugu gure lankideak, beraien artikuluak onartzeko orduan, bekak ematerako orduan, nola egiten dugu ebaluazio lan hau. Egin dezakeguna da, saiatu ebaluaketa prozesuak lantzen, ez dezaten saritu kantitatea, izan ere lehen karrerako lehen 10 urteetan, baimen horiek hartu ohi dituzte emakumeek. Beraz, hor erabaki batzuk hartu ditzakete emakumeek beren karrerako hasieran, adibidez, zein laborategikin egiten duzu lana, zein da bere kultura, zein zer nolako uztartze politika du laborategi horreak, besteak beste, eta hori erabakin behar du emakumeak, hori oso gauza zaila gertatzen dira, badaude dinamikak, adibidez, laborategi jakin batzuetan, adibidez, gizon gazteak bultzak aritzen dira, lekua topatzeko, eta hori gertatzen da, badakigu, eta honek izugarrizko eragina du emakumeengan, noski. Eta emakume eta gizon gaztei lagundu behar diegu, karrera hasieran dauden horiei, horrelako erabakiek epe luzera dituzten ondorioak kontuan hartu ditzaten, hori ere egin behar dugu. Bai, denborari gabe gelditzen ari gara, galderarik balego tira azkena onartuko genuke. Aprobetxa dezagun, tartetxoa. Ez badago besterik, berriz ere eskerrak emango dizkizuegu, zuen ekarpenagatik, zuen ikuspegiagatik eta zuen esperientzia partekatzeagatik, eskerrik asko.